Etetako bat soilik da egiazkoa. Azmatuko zenukete zein den? Guk laguntza behar izan dugu, hau dela jakiteko. Gainerakoak faltsuak dira eta. Erakusketako beste elementu guztiak bezala, faltsifikazioek eskutatzen eta islatzen duten horretara eramaten gaituzte. Alderdi komunistan ohiko zen nortasuna agiriak, pasaporteak edota dokumentuak faltsutzea. Hau Santiago Carrionen Frantziako nortasuna agiria da, Jacques Giscard izenarekin. Beste hau berriz, Espainiakoa, baina Alfredo Solarez Martínez izen faltsurekin. Pasaporte hau Dolores Ibarruri pasionariarena da, Carmen Costa izen faltsua ageri bada ere idatzita. Klandestinitate garai hartan, nortasun faltsuek bizitza bat baino gehiago salbatu zuten. Dokumentuen artean, aretan saldutako loteria txartel faltsu bat aurki dezakegu. Zeramik eta margolan faltsuan ere ezin falta izan alako erakusketa batean. Zaila da bereiztea 17. mendeko kilogen benetako loreontziaren eta gezurrezkoaren artean. Ikusgai daude halaber Zubialdeko pinturak ere, adituek faltsifikazioen monumentutzat hartzen dituztenak alegia. Engainuaren artearen 200 pieza adierazgarri biltzen dira. Iraganikoak eta orainekoak, faltsifikazioak ohikoak baitira oraindik ere. Eta ikus dezakezuenez, ez da haien moda pasatzen.